Vietoria, famiglia, una artista sensibilita bezaten jendearen artean, eta nik uste horri, bueno, suerte badala, hemen oso aurkitzea, orain ateratzeko berari, erabiltzen duen teknika honen xehetasunak edo eta berarekin komentatzen ari nintzen, ba, suerte bat dala nolako esposizio bat eukitzea, azkenean esposizio multiple bat dago, ez hemen artista askoren lana dago, berak serigrafikoren bidez hemen jartzen ditunak, gehienak Euskal Herrikoak edo Euskal Herriaren inguruan lan egin dutenak. Eta azkenean, esposizio batekin, artista askoren lana ikusteko posibilitatea da. Bueno, ezagutzen dut denak, ez? Osoa, bere eta, segurna, gure generazioko bai, asko ezagutzen dugu. Ja, bueno, generazio berri hau, bai, ba... Bueno, hemen erakusten dena aukerak eta azken urtetan egindako lanan aukerak eta txiki bat, baina bai nahi izatea oso plurala estilotan bintzat, ez? Ba, ikusteko teknika berak aditura eman maitza oso desberdinak. Eta, bueno, mai hartan, nik ere haitzen duten teknika seriografia da, hori izan dute hemen jendeak ezagutzen duen, zer lan seriografia. Baina, bueno, nire lan aldatza batez ere, artistekin lan, elkarlan bat egiten da, marrazki batetik abiatuz, beraik egindako marrazki batetik, saiatzen gara egiten, baizabeteko multiplea edo kopia ale kopuru mugatu bat. Hori nola egiten da, ba, bueno, hori egiten da, beraiek egin behar dute deskomposak eta bat, kolorez kolore bere marrazkiena. Eta, bueno, dato batzukin ikuten ez dut bestean gainean imprimatzen eta hor sortzen da edizioa dutzen duguna, ez? Bagarrena da nori eta zenbat ala indien, ez? Bak, esuntan, hogeita segi indogai, esan nahi duela indogai berdinak, eta hogeita senarrena da, ez? Ze, bueno, mozartu da nahi da bitan, jendari hori horra iristea. Artean, balore bat badu, bak, sobrela da, nola da, beste jendari iristea. Hemen erakusketan ikusten duguna da, bai, euskarri desberdinak, paper mota desberdinak, eta horrek ere erantzuten dio euskarri bakoitzak ze, bueno, kasu batzutan ez dut zentzu da erabiltzea eskuz egindako paperna, ba, oso gauza plana bat nint bada, eta bueno, ikuitzaren estiloa erantzuten dio, ez aukera ere beti kontutan okitzen da. Eta, bueno, ikusten, bueno, esan bezala, katalogo txiki hortan da izan batzuk, baina badaude gehiago, bai, jarrita, esaterako Elena Sims, Erdi, eta bueno, beste aukera zaldagoak jarri dute, hasieran uste baino, leku handixagoa da, eta bueno, bueno, eta bai da pixkat ikusiko ez dutena. Thank you.
Gracias.